a8.info. Bildugara salatzeko txantrako jaietan gudakigula bieraso izan direla, bieraso salatu, baina seguru gaude are gehiago egon direla, izan ere violentzia estrukturala da, sistema heteropatriarkal honetan. Horregatik oso importantea iruditzen zaigu herri mugimendutik erantzutea, txantrean egin duguna gaur manifestazioa eta egunero paroak eginen ditugu ordu erdiz, jaietako egitarauan argi ikusi adin ez ditugula alako jarrerak onartuko, eta bai autodefentsa feministaren eta autodefentsa feministaren bidez aurre eginen diegula kanpoko edozein erasoi. A8.info.